Guke erreferendumetik ikasgai garrantzitsu bat atera dugu, mugimendu sozial batek azkenean halako gai bat agendan jar dezakela eta nolabait bultzatu dezakela gobernariek eta politikariek egiten duten lana, baita etxebizitza politiken arloan ere, ezta? Eta beraz uste dugu mugimendu edo gizarteak ere osatu dezakela gobernu baten etxebizitza politika. Hori ikasgai bat. Eta beste ikasgai bat, gure ustez dala oso argi gelditu dela alokairu sozialeko etxebizitza parke publikoa zabaldu egin behar dela. Eta erantzuten dizut zure galderari, noski hitz egiten ari gara Euskal Herriari buruz, baino ikusi da Berlinen ere behar hori badagoela. Beraz, bi ikasgai nagusi horiek daude guretzat. Guk ulertzen dugu zuentzat ez izatea lehentasun bat etxe bizitzak desjabetzea, ezta? Ulertzen dugu hori ez izatea zuen lehentasuna. Baina kontuan izan behar da, 60.000 eskatzaile dauzkazuela etxebideko zerrendatan alokairuko etxeak eskatzen. Eta zentzu horretan ez dakigu oso ondo zein den zuen lehentasuna. Ze ikusten zaituztegu oso eroso prestazio osagarriak ordaintzen, uste dugu sistema hori iraunarazten ari zaretela, eta zentzu horretan ari zarete zeharka bada ere, alokairu librearen merkatua ere puzten prestazio osagarri hoien bidez. Eta uste dugu horrela ez duzuela etxe bizitza eskubidea bermatzen. Zentzu horretan EH Bildu legebiltzar honetako bigarren indarra den heinean aurkeztu dugu lege proposamen bat duela 2 aste etxe bizitzak lehentasunez eskuratzea proposatzen duena. Eta, eskatzen dizut, testuarekin 100% bat ez baldin bazatoz ere, gutxienez tramitera onar dezazuen. Eta uste dugu ez dala kasualitatea, justo aste bat ondoren Jaurlaritzak zuk zeuk iragarri izana 26 milioi inbertituko dituzuela alokabidek etxebizitzak erosteko, ezta? Uste dugu, berri ona dela, uste dugu interesgarria dela alokairuko parke publikoa zabaltzeko bidean, hori bai, gustatuko litzaiguke etxebizitza horiek izatea babes publikokoak eta lehentasunez eskuratu daitezela, ezta? Ze gutxienez horrela prezioa tasatuta egongo da. Eta ez baldin bada horrela, gutxienez merkeak izatea eta berdintasun printzipio baten bidez aukeratuak izatea, ze azken boladan egiten ari zareten zenbait erosketa, urriak izateaz gain, izaten ari dira nahiko bereziak. Erosten ari zarete etxe bizitzak gotzaingoari, Sareb delako banku txarrari, gaizki ateratako promozioak egin dituzten sustatzaileei, eta uste dugu beste nolako politika bat egin behar dezuela. Uste dugu garaia dela politika ausartagoak martxan jartzeko, Arriola sailburua, gogoraztea berriz ere 60.000 eskatzaile dauzkazuela etxebideko zerrendetan, eta benetan uste dugu jauzi kualitatibo bat emateko garaia dela.